gaur bukatuta, pena erorikoa. Bai, egia zen, azkenean ja lasterketa amaieran San Miguel Goian lehen 10etan 3 taldekide sartu geha, eta gure karta jokatu berrian itunez, eta beraka jaizteakoan jetxieran aurrian jarri naiz, eta kurba batian azkarri sartu naiz, eta jo nintzai bizikleta deskontrolatu eta erori naiz. Baina, zorionez ez dut minikin, ondo nago, altzata jarraituet lasterketa meta arte, baina ja ezin izan ditut harrapatu aurrekoak, eta 10garren sartu naiz metan, pena, baina hemen batzutan arresatu behar da ez da. Ez zait gaurkoan ondo atea, baina pozik. Momentu horretara arte ondenekin zinen. Bai, hori izan da bezala lehen 10etan 3 taldekide egun den, Jurani Blanco, Debora Silvestri eta ni. Eta saiatu geha gure kartak albezela jokatzen, eta hori esan da bezala, ez da nahi genuen bezala atea emaitza ez, baina hor aurrean ikustega eta hurrengoan izangoa. Sortea. Eskerrik asko.